Napoleon Bonaparte mila zazpiron da irurogeita bederatzean jaiozen Ajatzion, Frantsesengan konkistatua izaten ari zen Kortxe gauarteko hiriburua. Haren gurasoak, Carlo eta Maria Letizia, 13 seme alaba izan zituzten guztira, baina soilik 8 heldu ziren adin handi batera. Haietatik ezagunenak izango ziren Napoleon eta Jose. Bere amaren eskutik jaio zen, bizitzari buruz sekien guztia irakatsi ziona eta izugarrizko mirespena izan zion bizitza osoan. Ikia zenean, matematikak ziren bere ikasgairik gustokoenak, baina bere jarrera desegokia galtzen zion egoera batzuetan. 9 urte ukita, bere aita Frantziako eskola militar batean ikasteko beka bat lortu zion. Napoleon korsoa zenez, ez sekien frantsesez hitz egiten, eta horrenko 5 urteak Frantzia gorrotatzen igaro zituen. Ia 20 urteak bete zituela, Frantzeko iraultza piztu zen. Herritarrek absolutismoaren egoerataz nekatuta, Luis XVI erregearekin bukatu zuten, Frantziako lehenengo errepublika ezarriz. 1789an, Sieyès abadeak, zer da hirugarren estatuaren egilea, estatu kolpe bat prestatu zuen Napoleon Bonaparte militar gazte eta handinaiaren laguntzaz. Bonaparte, ospetsua egin zen, Italiako eta Egiptoko kanpainetan lortutako garaipenengatik. Horrela izan zen, nola Sieyès eta Napoleon eta Luciano Bonaparte estatu kolpe bat eman zuten Saint Cloud jauregian, aintzinakoen kontseilua eta 500 kontseilua bileran zeudenean, azaroaren 9. Napoleonek bere aldea ekarriko zuela zin egin zien frantsesei, eta behin-behineko 3 kontsul izendatu zituen, Sieyès, Dukos eta Napoleon bera. Historialari batzuen ustez, honela amaitu zen Frantziako iraultza, baina era berean Napoleonen garaia hasiko dela esan beharra dago. Naiz eta garai berri bat hasi dela esan, Napoleonek Frantziako iraultzaren ideiak inposatu nahi zituen leku guztietan. Barrualdea baketzeko, muturreko oposizioa suntxitu, noblesia erbesteratuari itzultzeko aukera eman zien, eta aita santuarekin konkordatua sinatu zuen. 1804an, kode zibila idatzi zuen, berdintasuna askatasuna eta eliza estatuaren arteko banaketa eginez. Parisen monumentu ugari eraiki zituen, heziketa publikoa sustatu zuen, eta industria berriak sortu zituen askatasun ekonomikoa bultzatzeko. Lorpen horiei esker, herria pozik zegoen, eta Napoleon hil arte lehen kontsul izendatu zuten 1802an, eta laster herritarren adostasunarekin Frantziaren enperadore, 1804an. Napoleonek mundu osoa menderatu nahi zuen, eta horrek egonezina sortu zuen kontinenteko gainerako herrialdeetan. Garaipen handiak lortu zituen Austriaren eta Rusiaren aurka, Austerlitzeko gudan. Honela, Austriarrek Napoliko erresuma eman zioten Frantziari, eta Alexandro lehenengoa Errusiako txarra, Txileko bakea sinatu zuen Napoleonekin. Naiz eta lehorrean, garaipen handiak izan, itsasoan porrot handia izan zuen, Trafalgarren, Nelson Almirantearekin ontzidi ingelesak Espainiako eta Frantziako armada garaitu zituenean, 1805an. Garaipen honi esker, Britainiarrak nagusi izan ziren itsasoetan, eta Napoleonek blokeo kontinentala dekretatu zuen 1806an. Lurralde asko indarrez hartu zituen. Haien artean, Portugal, Etruria, Erroma eta Espainia. Eta horrela, imperio handia osatu zuen, 1812 arte iraungo zuena. Haietako batzuetan, haren familiakoak jartzen zituen agintari bezala. 1808an, bere anaia Jose Bonaparte Espainiako erregea izendatu zuen. Naiz eta guztiz debekatuta izan, Alexander lehenengoa Errusiako txarra Britainia handiarekin merkataritza egin zuen, Napoleonek ezarritako blokeo kontinentala hautsiz. Honek, izugarri haserretu zuen Napoleon, Alexanderrengan konfiantza jarri zuelako. Horregatik, 1812an, Errusia inbaditza erabaki zuen. 600.000 gizonez osatutako ejertzituarekin joan zen Napoleon Errusiara, baina Errusiarrek lur errea estrategia militarrarekin gainditu zuten Napoleon, eta haietatik, soilik 100.000 bueltatu ziren Frantziara, porrot izugarria izanez. Espainian, frantsesen okupazioak independentsia gerra eragin zuen, eta horrela pizkanaka Napoleonik imperioko lurralde guztiak galdu zituen. 1814eko maiatzean tropaliatuak Parisera sartu ziren, Napoleon kargotik kenduz eta Elba uhartera bidaliz. Eta hurrengo urtean Napoleonek uhartetik ihes egitea lortu zuen eta 100.000-eko imperioa ezarri zuen. Aginte hau ez zuen asko iraundu. Waterlooko gudan, Belgikan, Britainiarrak, Holandesak eta Prusiarrak behin betiko garaitu zuten Napoleon.
eta 1815ean Santa Elena irlara erbesteratu zuten. Han bertan hil zen Napoleon, 1821ko maiatzaren 5ean. Eta ondoren, monarkia zaharrak ezarri eta Frantziako iraultzaren aurreko nazioarteko egoera berrezartzen saiatu ziren. Aliantza Santua osatu zen eta Hispanoamerika independizatu zen, Kuba eta Puerto Rico izan ezik.